eduki zehatzez eta eskari konkretuz jantzi du. Eta esan digute, pankarta atzean baino, instituzioetan gaudenon implikazioa nahi dutela. Ekimen konkretuak garatu ditzagula eta haiek bideratutako eskariei bide eman diezaiegula. Eta Euskal Herria Bildutik argi esan nahi dugu enplazamendua hartzen dugula eta elkarlanean jarraitzeko prest gaudela. Gure ardura betetzen jarraitzeko prest gaude eta zentzu horretan gure lan ildoa zeharka zein zuzenki feminista izaten eta ekimen konkretuz jazten jarraituko dugu, bai Euskal Herrian eta baita Madrilen ere. Zentzu honetan, gure politika publikoak ikuspuntu feministatik egiten jarraituko dugu, eta honek eskatzen duen hausnarketa eta elkarlanetik egingo dugula adierazten dugu gaur hemen. Madrilen lanerako lanildo nagusietakoa izan dugu. Indarkeria matxistari aurregiteko, kode penalaren moldaketa edota epaitegi bereizitu gehiagoren sorrera aldarrikatzeko garaian. Nafarroan ere indarkeria matxistari aurregiteko legea onartu berri dugu eta Gasteizko Legebiltzarrean eta udaletxetan ekindako hildo ezberdinei jarraitzeko konpromisoa adierazten dugu. Gainera Euskal Herria Bildu osora zabalduko dugun hausnarketa eta elkarrizketa fase batekin hasiko gara. Zeinetan egun, mugimendu feministan, ekonomia feministan, zaintzak erdigunera ekartzen, instituzioek dituzten prozesu feministetan adituak eta arituak diren emakume baliotsuen ekarpenak jasoko ditugu, eta hauen agerraldiak eskatuko ditugu Gasteizko Legebiltzarrean. Hausnarketarako eztabaida guneak sortuko ditugu Euskal Herria Bilduren barnean ere bai. Egungo erronkak eta aurrera begirako lerroak identifikatu nahi ditugulako. Haiekin batera. Eta aldi berean, Euskal Herrian jardunean ari diren talde feminista, sindikatu, mugimendu zein aditu eta aritu ezberdinekin elkartuko gara bilera erronda batekin. Mai gainean dituzten lanlerroak ezagutu eta gure hausnarketak konpartitu ditzagun. Horren ostean, instituzioetatik landu litezken urratsak epe motz, baina batez ere epe ertain eta luzera begirako eraldaketa sakonak ekarri litzaketen urrats horiek identifikatu eta legebiltzarrera eramango ditugu emakumeon bizitzak erdigunean jarriko dituen osoko bilkura monografiko bat eskatuko baitugu. Zeinetan denbora guzti honetan jasotako hausnarketa eta ekimen proposamen ezberdinak identifikatu eta mai gainen jarriko ditugun. Gaia lehentasunez, baina elkarlanean eta usnarketa pausatuz eta sakonez egin behar dela sinetsita gaude. Erakunde ezberdinetan, kalean, lan eremuan hitzetan, Euskal Herritik Madrilera eta gainerako herrialdetara gaur baino inoiz ezinbestekoagoa dugun elkartasun feministaren bidetik entzunez, hitzeginez eta kontrastatuz. Eta bide hori egiteko pres gaude. Bakoitzari dagokion lekuaren ardura hartu, baina beste guztiak zertan ari diren jakinez, elkar begiratuz eta aitortuz egin behar dugu, eta hori egin nahi dugu guk. Horregatik prozesua da gaur mai gainen jartzen duguna, elkarlana eta elkarrizketarako konpromisoa. Bakarrizketan eta betiko moldetan ohituta dabilen instituzio horri, bestelako moduak daudela, eta bestela egin daitekela erakutsi, baina batez ere aportatu nahi diogu. Badakigu ez dela gaurtik biharrera egiteko zerbait. Tartean ere urgentziaz landu beharreko gaiak daudela eta horietan ere jarraituko dugu noski. Hala nola, emakumeon eskubideak ukatu nahi dituzten politika atzerakoi eta matxistei aurre eginez, greban dauden eta ezinbestekoak diren zaintza zein hezkuntza sektoretako kideen lana aitortzen eta haien gatazkak konpontzeko bideak eskaintzen, etxeko langileen ikusgarritasun aldarrikatzen eta baztertzen dituzten legeak ezabatzen, jai parekideak aldarrikatzen eta bar luze bat. Baina feminismoa ez da soilik kontentzioa. Feminismoa eraikitzea da. Aurrera egitea eta dena aldatzea. Eta guri dagokigun espazio hori aldatzera etorri gara. Instituzioak pertsonen zerbitzura jartzera. Emakumeon bizitzak erdigunera ekartzera. Horregatik gaurkoan mugimendu feministak eragile politikoi egindako enplazamenduari eusten diogula berretsi nahi dugu, eta bai Madrileko Kongresu zen senatura, bai udaletara eta zer esanik ez legebiltzarretara,
Euskal Herria Bilduk agenda feminista ekintza zehatzen bidez garatuko duela datozen hilabetetan. Esan dugunez, hausnarketa eta elkarlanaren bidez. Eta bukatzeko, aurreratzen dugu apirilaren 13an Euskal Herria Bildu osatzen dugun emakumeon biltzar berezia egingo dugula. Nazioartetik eta estatutik datorkigun olatu fasista eta atzerakoiaren aurrean, gure sare feminista ehuntzeko, gogoetak partekatzeko eta hauteskundetarako eta datorren legealdiari begira, gure proiektu feminista eduki zehatzez jansten jarraitzeko.